Kaixo, ongi etorri Teknopolisera. Hasieran pentsatu nuen fake edo gezurretako irudi horietako bat zela, baina ez. Iturria begiratu nuen eta fidagarria da. Estatu Batuetako zerbitzu geologikoak sortutako grafiko bat da. Esfera urdina handiena lurrean dagoen ur guztia da. Gutxi ematen du, baina ia 1400 kilometroko diametroa duen bola bat da. Hortik gehien ur gazia da jakina denez, eta gelditzen den 3% ur geza da. Hemen, bigarren esfera honetan adierazia lurpeko urak, ur zingiratsuak, ibaiak eta lakuak. Geza izan arren erabilgarri ez dagoen ura da. Eta azkenik, erabilgarri eta eskura dugun ur portzentaia adierazten duen esferatxoa hobeto esan da, hauxe da. Txiki hau. Ia ez da ikusten, ez da? Ur preziatu horri buruz hitz egin behar dugu gaur, nola zaindu eta kudeatu behar den. Az gaitezen! Ura ongi kudeatu beste aukerarik ez dago. Baina heldu haien etxabe, ur eta hondakinen taldeko ikertzailea da zeiten. BRTA Aliantzako zentro teknologikoan. Eta ura nola kudeatu azalduko digu, arriskuak eta kosteak handitu gabe. Kaixo Beñat, Kaixo. Ura zaindu egin behar dela ikusi dugu, baina zeintzuk lirateke? Ez dakit planeta mailan esan, uraren inguruan ditugun arazo edo erronka nagusiak. Bueno, planeta mailan erronkak esatea zintzu dian oso gauza zaila da, ez? Nik erronkak baino gehiago pentsatuko nuke edo lehenengo finkatuko nuke zeintzu diran uraren tratamendua marroan ditugun helburu nagusiak edo oinarrizko helburuak. Eta horiek bi dira, gehien bat. Lehenengoa da, beti, ur hornidura bai kantitatean eta baita kalitatean bermatu alizatea. Eta bigarrena da behin, ura kontsumitu dugunean eta erabili dugunean, hondakin ura sortzen ditugunean, hondakin ura horiek bueltatzea inguru girora ahalik eta kutsadura gutxienarekin. Eta hori dira oinarrizko bi helburu. Karo, bi helburu hauek betetzen dira mundu mailan oso maila desberdinean. Europan, Ipar Amerikan, bi helburu hauek betetzen ditugu kasi 100%, ez da? Gugadakagu gure dangarria, gure ura ondo tratatzen da eta ondo isurtzen da ibai eta itsasora, baina adibidez beste zona batzuetara baldin bagoaz, garapen herrialdetara baldin bagoaz, portzentaia asko jaisten da, gure 30, 50 artean tratatzen da bakarrik. Orduan erronkak, desberdinak. Garapenaren bidean den herrialdeetan, da egun dagoen teknologia instalatzea eta legediak garatzea eta betearaztea. Eta hemen, bestelako erronka batzu dazkagu. Nolabait saiatu behar gera dakagun egoera on hau mantentzen, eta gero badaude beste gauza batzuk, betu daitezkenak, ez, adibidez, hondakin uretan, ekonomia zirkularreko teknologiak aplikatzea, eta, holako gauzak egin daitezkeen. Urak duen ziklo naturalaz gain, beste bat ere badu, hiriko zikloa. Ura iturritik, hau da, ibai batetik, laku batetik edo urrazpiko iturri batetik hartu ondoren,
iragazi eta tratatu egiten da desinfektatzeko. Koagulazio eta malutapen prozesuak erabiltzen dira zikinkeria pilatu eta errazago deusestatzeko. Kontsumorako egokia denean, ura etxeetara eta industrietara banatzen da erabilia izateko. Erabilera horren ondoren, soberakinak araztegietara bideratzen dira tratamendu biologikoen bidez kontaminatzaile nagusiak kentzeko. Kalitatea berreskuratuta, ur hori berriro naturara isurtzen da, bere ziklo naturala jarrai dezan. Horrentxe grabatzen hasi aurretik ere hizketan ari ginen, ez da? Euskal Herrian privilegiatu batzuk gara, ez da? Egia da, ez dugu arazorik urari dagokionez. Bai, arazoak baditugu, baino privilegiatu batzuk bagera ere, bai. Osa, guk horrentxe bertan dakagun ur kantitatea eta kalitatea oso ona da, oso maila altukoa da. Eta zentzu hortan privilegiatu batzuk gara, konparatzen baldin bagea, bai Espainiar estatuko beste toki batzuekin, baita munduko beste toki askorekin ere, bai. Hori bai, privilegiatuak izaten jarraitu nahi badugu, prestatuta egon behar gera, zeren aldaketa klimatikoak ekarriko dituen edo ekartzen dituen ziurgabetasunera, hori prestatuta egon behar gera hortarako. Non egin behar da, lana eta indarra Euskal Herriari dagokionez? Nik esango nuke, guk lortu behar duguna da nolabait da bermatzea gure uriturriak zainduta daudela. Eta uriturri horiek agortzen baldin badera edo noizbaiten badagoen prezipitazioaren ziurgabetasun horrengatik ez baldin baditugu uriturri horiek nahikotzat hartzen, prest egotea uriturri alternatiboak izatera. B-plan bat izatea. Hori da, eta hori planeta mailan oso ohikoa da. Adibidez Katalunian gaur egun ari dira erabiltzen ur bertziklatua edo itsasotik ateratako ura. Hemen oraindik ez dugu hortara jo behar izan, baino ez dakigu etorkizunean hala izango den. Bilbon kontsumitzen den edateko uraren zati bat Zadorratik dator. Baina etorkizunean, zer gertatuko litzateke biztanleek beharra bina ur izango ez balu Zadorrak? Bilbao Bizkaia ur partzuergoak egoera hipotetiko horri aurrea hartu nahi izan zion. Ur partzuergoak behar zuen B-plana. Eta B-plan hori zen Nerbioi Ibaizabal ibaitik ura hartzea. Ibai hori baliabide baliotsua da, baina dena den kalitatea urtegiko urarekin alderatuta utziago da. Nerbioi Ibaizabaleko uraren kalitatea apalagoa da Zadorrakoa baino, eta hortaz bazekiten ura desberdin tratatu beharko zela. Horretarako Zadorrako ura arazten duen Benta Altako araztegia birmoldatu egin beharko litzateke. Baita urari aplikatu beharko litzaioken tratamendua ere edangarria bihurtzeko. Lehen urratsa, Irubietan ikusten den instalazio pilotua eraikitzea izan zen. Bilbao Bizkaia uraren tratamendurako zentro aurreratua. Eskala txikian egindako Benta Altako araztegiaren erreplika bat da, eta probak modu kontrolatuan eta arriskurik gabe egiteko aukera ematen die. Instalazio horrek eskala ia erreala du. Herri batzuetan tamaina horretako araztegiak dituzte, edo txikiagoak. Orduan oso eskala egokia da hemen lortutako emaitzak instalazio handiagoetara estrapolatzeko, hala nola Benta Altara. Ana Urkiaga ingurumen saileko ikertzailea da Gaiker ikerketa zentroan. Gaikerrek hasieratik parte hartu du Etxebarriko instalazio pilotuaren proiektuan ur partzuergoari aholkuak emanez. Diseinu fasean, martxan jartzean eta ondorengo ikerketetan parte hartu zuten. Nerbioiko ura edangarri bihurtzeko aukera aztertzen 3 urte eman ondoren, emaitzak oso onak izan dira. Ikusi da, ez dela hain zaila ura tratatzea. Tratamendu prozesua urtegiko urak izango lukeenaren antzekoa da, eta ura kalitatezkoa da. Dastatzeak ere egin ditugu, Gasteizera unibertsitatera eramaten dituzte aztertzera, eta ura erabat edangarria da. Beraz, Nerbioiko ura baliabide zoiko gisa erabil daiteke eta Benta Altako instalazioak dagoeneko egokitzen ari dira horretarako.
2021 geroztik, Gaiker da haren kudeaketaren arduradunetako bat, eta uraren tratamenduaren arloan hobetzeko eta berritzeko, hainbat proiektutarako saiakuntza banku gisa erabiltzen da Bilbao Bizkaia uraren tratamendurako zentro aurreratua. Adibidez, Urkiaga laginak ateratzen ari da, ura aldez aurretik oksidatu duten puntu batean, ondoren, uhertasunari buruzko ikerketa bat egiteko, Gaikerren instalazioetan. Ikertzaile honek 6 ontzitan banatu du Etxebarrin ateratako lagina, erreaktibo kantitate desberdinekin probak egiteko. Honela, uhertasunak entzeko behar den erreaktiboen dosia optimizatu nahi dute. Gaikerrek zenbait ekipo ditu urak erabileraren arabera bete behar dituen parametroak egiaztatzeko. Adibidez, hemen atzean dugun ekipo hau IZP bat da. Eta nire lankidea, Pilar, urlagin desberdinek dituzten katioiak aztertzen ari da. Katioiak metalak dira, kaltzioa, sodioa, potasioa, aluminioa, kromoa, hainbat parametro. Orduan, adibidez, koagulazioaren aurretik izan dugun laginean, aluminio sulfatoa gehitu dugunez, ikusi behar dugu aluminioaren muga ez dela 200 ppb-tik pasatzen, edangarria dela ziurtatzeko. Mikroskopia laborategi honetan aztertzen dute araztegietako odietan edo loietan sortzen diren biofilmen lodiera. Azpiegituren funtzionamenduan eta uraren kalitatean eragiten baitute. Irudietan biofilma osatzen duten bakterioen kopurua eta egoera ikus daitezke. Bizirik badaude, berdez agertzen dira, eta hilik badaude, gorriz. Horrela, bakterioak kentzeko erabiltzen diren bioziden eraginkortasuna egiaztatzen dute. Ur arazoa Las Vegasa iritsi da, eta konponbidea Euskal Herrian aurkitu dute. Nevadako Midlakua estatu batuetako urtegi artifizial handiena da. 25 milioi pertsona urez hornitzen ditu, besteak beste Las Vegasko biztanleak. Baina azken urteotan bere maila 50 metro baino gehiago jaitsi da, eta hornikuntza arriskuan jarri da. Munduko urpeko ponpa ahaltsuenak instalatzea izan zen, estres hidrikoko egoera horren konponbidea. Ponpa horien bidez lakuko eremu sakonenetatik ari dira ura ateratzen. IGT-amek Gipuzkoako Beasain herrian duen plantan diseinatu eta fabrikatu zituzten ponpak. IG sailean, ponpen diseinua bezeroaren beharren arabera zehazten dute. Kaudala, altuera, ponpatu behar da uraren ezaugarriak eta instalazioen ezaugarrik ere kontuna hartzen ditugu. Ura izan daike mota askotakoa, izan daike urgazia, urgarbia, urzikina, ureztapenetako ura ere izan daiteke. Eta bueno, ja behin ponpa pixkat zehaztuta daukeunen, ja badakigu birak eta abiadura zenbatekoa izango dan, eta baita ere motorrak eman beharko dion potentzia. Las bombas grandes de Indar son proyectos específicos. Indarreko ponpa handiak berariazko proiektuak dira. Bezeroek eskakizun zorrotzak dituzte, batez ere errendimendu hidraulikoari eta elektrikoari dagokienez. Baina nabarmendu nahi nuke ponpa urperagarriak direla. Horrek esan nahi du bai alde hidraulikoa bai motorra uretan sartuta daudela eta motorra urez beteta dagoela. Beraz, motorra eta kojineteak batera oztu ditzakegu. Tienen agua. Ponpa horiek erabilera askotakoak dira, eta nahi den sakoneran instala daitezke. Esaterako, Midlakuan goimailako ingenieritzako 32 ekipo instalatu ziren ia 300 metroko sakoneran, ura ponpatzeko gorago dagoen tratamendu instalazio batera.
Kasu horretan, ponpa zuzenean zintzilik dago oditik, 150 metro. Odia ere geuk hornitua da eta ez dago ardatzik ez beste zer goiko aldearekin konektatuta. Azaleraino iristen den potentzia kablea besterik ez. Ponpen ezaugarriak ziurtatzeko pieza guztiak milimetrikoki diseinatzen dira eta muntatu aurretik testatu egiten dira akatsik izan ez ditzaten. Fabrikazio prozesun zehar, adibidez, dimentsio tolerantziak betetzen dela ziurtatzen da, materialen kalitatea, bobinajea ondo indala ziurtatzeko, baita ere resistentzi irakurtzen da, aislamentu probak egiten die, biraketa noranzkoa espero dan aldeaka bijola ere konprobatzen da. Ponpa muntatutakoan, probabankuan huts, karga eta berotze saiakuntzak egiten dira. Midlakuan instalatutako ponpek egunean 3,4 milioi metro kubiko ponpatzen dituzte. Instalazio horrek irtenbide puntuala eman dio Estatu Batuetako eremu jakin bati. Baina injeteamen edateko uraren eskasia arintzen lagun dezaketen beste irtenbide batzuk ere proposatu dituzte. Nik benetan uste dut estres hidrikoa eta populazioaren handitzea direla eta urpeko ponpak gero eta gehiago erabiliko direla, batez ere ura gezatzeko instalazioetan. Izan ere hor dago ur gehien, eta uste dut etorkizuna hori izango dela. Hain zuzen ere, injeteamen Estatu Batuetarako bigarren proiektu bat ura gezatzeko instalazio baterako ponpak izan ziren. Kaliforniako kostaldeko Carlsbad hirian. Hemen erronkak desberdinak izan ziren. Alde batetik, ponpa urgazitan murgildu behartzenez, kalitate handiko materialak behar ziren, eta bestetik, beharrezkoa zen itsasoko bizitza zaintzea. Yo creo que las características principales de esta estación de bombeo son dos. Bi dira ponpaketa estazio horren ezaugarri nagusiak. Bat, diseinu berezi bat egin genuela, oso abiadura txikikoa itsasoko fauna errespetatzeko. Kalifornian ingurumen araudiak oso zorrotzak dira, eta eskatu ziguten saiatzeko ponpatik igarotzen zen itsasfauna ez zedila hil, larbak eta arrainak. Eta bestetik materialak. Beti saiesten deu material kutsagarrik erabiltzea. Adibidez, PVC-a, beruna, merkurioa eta olako materialak ez ditugu inoiz erabiltzen. Eta gero, produktu edan bezalakoa izateagatik ere, azkenen gure motor eta bomba printzipalak uren azpin juten die. Orduan, uren azpin jute horrek ingurumenen dauken inpaktua asko murrizten du. Bai, zarata gutxigongatik, bai eraikuntza aldetik, ez dezulako ez error konstruitzen. Eta gainez gure motor gehienak daude urez beteta. Orduan, isurin bate ongo balitze do, ingurumena ez luke kaltetuko. Olioa eta grasak erabiltzen dituzten motorretan gertatu daiteken bezala. Ponpa horiek uraren ziklo integralean instalatzen dira. Ur hartunetik hasi eta horniduraraino. Garraioan, tratamenduan eta baita etxeko horniduran ere. Baina erabilera haratago doa eta mehatzaritzan, itsas eolikoen instalazioetan eta baita ibai handietan ere erabil daitezke. Bueno, nik uste dut orain arte gure ikusle gehienek buruan dutena edateko ura dela, ez da? Etxean kanila ireki eta irtetzen den hori, baina industriak ere ura behar du, ez da? Asko gainera. Bai, industriak ura behar du bere aktibitaterako, hori jakina da. Asko edo gutxi, ikusi barko zen nun gauden, beti bezala desberdina delako. Eta ze industria. Ze industria den ere, baina Euskal Herri mailan ikusten txertan 40% ingurua industria kontsumitzen du. Mundu mailan asko ze baxuagoa da, mundu mailan nekazaritza da ur gehien kontsumitzen duen aktibitatea, 70%-tik gora.
Baina bai, noski, ura ez dugu etxetan bakarrik erabiltzen. Industriak erabili eta gero nola gelditzen da ur hori? Ur hori geratzen da industriaren arabera, noski. Aktibitate industrialak eta gero hondakin ura sortzen denean, badaude ur mota desberdinak, batzuk zuzenean eraman daitezke araztegi urbanotara eta bertan ur normalak bezala tratatu, eta beste batzuk behar dute tratamendu ekstra bat eta normalean industrian bertan egiten da. Eta gero bai da ere industriak berek bilatzen dutela nolabait beraien ur kontsumoa optimizatzea, zirkuituak itxiz eta kontsumoa gutxituz. Izan ere oso modan dagoen kontzeptua da ekonomia zirkularrarena, ez da ezakit iritsi den hondakin uren tratamendura zirkulartasun hori. Bai, iristen ari da. Duela hamarkada pare bat esango nukeia egon zen hor paradigma aldaketa bat, eta ikusi genuen nola hondakin ura ja hasi ziren pixkanaka ez kontsideratzen poluzio arazoa bakarrikan, baizik eta lehen gaiak errekuperatzeko toki bat bezala ere ikusten hasi ziren, eta gaur egun nahiko ohikoa da araztegi urbanotan errekuperatzea bai ongarriak, fosforo eta nitrogeno duen ongarriak, biogasa, energia lortzeko erabiltzen duguna, ura bera ere bai berrerabili egiten da, lortzen dugun ura, nik uste zirkulartasuna iritsi da, iristen ari da, ez toki guztietan berdin, baina badaude proiektuak eta teknologiak hori lortzeko. Urtzekina baliabide. Bai, noski, bai. Monika Gutierrez Aztiko ikertzailearekin goaz Konserva Serrats enpresara bisitan. Han lanean ari bira ekoizpen prozesuak iraunkorragoak eta eraginkorragoak izan daitezen. Serrats enpresan arrainen kontserbak egiten dituzte eta ur asko kontsumitzen dute elikagaien industrian ohikoa den bezala. Izan ere, higienea ezinbestekoa da eta ura erabiltzen da ekoizpen prozesu askotan. Adibidez, lehengaiak garbitzeko edo elikagaiak egosteko. ¿Qué ocurre? Que se generan grandes cantidades de... Zer gertatzen da? Prozesu horien frakzioak dituzten hondakin ur kantitate handiak sortzen direla, lehengaiarenak eta produktuarenak. Eta horren ondorioz, azken hondakin urek materia organikoa dute disolbatuta, kutsadura eta ezabatu egin behar da. Que es contaminación y que es preciso eliminar. Adibidez, kontserba fabriketan gatzuna erabiltzen da arraina egosteko. Kontua da, egosi ondoren, urgazi horrek proteine eta koipe kontzentrazio handia duela. Materia organikori toksikoa ez izan arren, kaltegarria da ingurumenerako eta tratatu egin behar da. Oro har nahikoa da aurre tratamendu txiki bat ur horiek hiriko saneamendu sarera isuria ahal izateko. Bermeon ordea, egoera berezia da. ¿Qué ocurre? Zer gertatzen da? Bermeon araztegia ez dela gai ainur gazia asimilatzeko Euskal Autonomia Erkidegoko gainerako araztegien antzera. Eta hemen berariazko araudi bat dago. Agortutako gatzunak ezin dira isuri. Beraz, elikagai enpresek bereizita kudeatu behar dituzte, kudeatzaile baimendu baten bidez, eta horrek gastu ekonomikoa sortzen du. Gasto ekonomiko. Testu inguru horretan, aztirekin harremanetan jarri da Serrats, eta hondar gatzuna berrerabiltzeko aukera ematen dien irtenbide teknologiko bat garatu zuten. Produkzio instalazioaren kanpoaldean dagoen ekipo honek solidoak eta koipeak bereizteko teknologiak ditu, bai eta gatzuna arazteko mintzen sistema bat ere. Aquí tenéis la salmuera que se genera normalmente de la... Hemen duzue tunidoak egostean sortzen den gatzuna. Egiten duguna da, mintz prozesu horren bidez, gatzuna berreskuratu, filtratuta, eta berriz erabili dezakegu tunido berriak egosteko. Prozesu horretan, errazago kudeatzen den gatzun kontzentratu bat sortzen da. Que es más fácil de gestionar. Hala, Serrats enpresak 80% murriztu du hondakin gatzunaren volumena. Beraz, gastu ekonomikoa eta ingurumenaren gaineko eragina nabarmen gutxitu dira. Gaur egun, gatzun kontzentratuari balioa emateko modua ikertzen ari da azti bere laborategietan.
Alegia, azpiproduktu bat izan dabila, hondakina izan ordez. Adibidez, gizakien eta animalien kontsumorako elikagaien aromatizatzaile bihurtuz, edo hosto ongarrietarako osagai bihurtuz. Elikagaien industrietan uraren kontsumoa minimizatzen diardu baita ere aztik. Horretarako, ekoizpen prozesu guztiak aztertzen dituzte enpresetan, diagnostikoak egiteko. Ikusten da nork kontsumitzen duen behar baino ur gehiago eta ur kontsumo hori murrizteko teknologia eraginkorragoak erabiltzeko iradokitzen zaio enpresari. Elikagaien industriak uraren ziklo osoan duen eragina murrizteko, funtsezkoak dira uraren kontsumoa minimizatzea, kutsadura murriztea eta isurketetatik baliozko produktuak ateratzen saiatzea. Zeiten, hiri eta industria urak tratatzeko instalazioetako eta araztegietako kontrol lanak optimizatzeko soluzioak garatzen dituzte. Simulazioak egiten dituzte, instalazio horietan egiten diren lanetan, arriskuak eta kostuak murrizteko. Bai, baina hemen urarekin lanean ari zareten, baina urik gabe, ez da? Non dago trukoa? Bai, uraren arloan ere bai, beste industria askotan gertatu den bezala, sartu da, indar askorekin erraminta matematikotan oinarritzen dien simulazioak iteko aukera, eta guk hori egiten dugu. Guk ura erabiltzen dugu, datuak nonbaitetik etorri behar dira, noski, eta gure simulazioak kalibratzeko erabiltzen ditugu, baina gero guk etxean tratatzen ditugu eta etxean sortzen ditugu tresnak erabiltzaileei bizitza erresago egiteko. Zein da abantaila? Hasteko aukera daukagu proba desberdinak egiteko oso modu azkarrean, merkean eta inongo arriskurik gabe ingurugirarentzako ezta langilearentzako. Eta gainera ematen dugu aukera egiteko iaia kasu nahi ditugun kasu guztiak. Adibidez, uraren hiriko zikloaren etapa guztiak aztertzen dituzte eta simulazioen bidez egoera errealak irudikatzen dituzte ur edangarriaren araztegietan, ur horniduran edota instalazioetako piezen portaeran egoera posibleak ikusiz erabakiak hartzeko. Bilboko ur horniduraren sarea da, programa horien bidez kontrolatzen den azpiegituretako bat. Sare osoan kloroaren banaketa ikusteko simulazioak egiten dituzte. Adibidez, ezkerraldean kloro baxuko simulazioa dakagu eta eskubialdean kloro handiko batekin. Programa honen bidez, guk ikusi dezakeguna da, nola zabaltzen den kloroa harrigorriagatik sarean zehar, Bilboko ingurura. Honela, ere, identifikatu ditzazkegu, adibidez, sareko puntuak non kloroa oso baxua den. Simulazio hauek egingo ez bagenitu, egin beharko genuna izango zen tokira jun eta han neurtu zenbat kloro daukagun. Zeiten simulazioen bidez, azpiegitura bateko pieza jakin baten lana kalibra daiteke. Simulazio honetan ikusten duguna da erreaktore baten diseinua. Erreaktoreat kokatuta dago araztegiaren azkenengo puntuan. Ur guztia puntu honetara heltzen denean, ur honek partikula batzuk ditu. Partikula hauek prezipitatzea laguntzen digu erreaktore honek. Beraz, simulazioarekin ikusten duguna da nola nola likidotik solidora pasa daitezkeen partikula hauek eta zein hidrodinamika izan ditzaketen erreaktore honetan. Sistema bateko elementu guztien arteko elkarreragina ere ikus dezakete. Kasu honetan, ja ez dugu pieza konkretu bat, araztegi oso baten simulazioa dugu, eta honetan, azter dezakeguna da, araztegi bat nola optimiza daitekeen, nola diseina daitekeen, era orokor batean, elementu danak kontutan izan da, ikusi dezakeguna da, gehien bat diseinua eta hauen optimizazioa simulazio bidez. Simulazioen emaitzen bidez, piezen diseinuak hobetu daitezke, kasu honetan erreaktoreena, baita barruan dauden partikulen mugimenduak aztertu ere. Prozesu guztia modu merkeagoan eta batez ere azkarragoan egiten da.
Datorren asteko saioan ere, ura izango dugu protagonista edo hobeto esan da, uretan bizi den izaki bat, Uandere Piriniotarra. Izenak pista bat ematen du, Pirinioetako goi-mendietan bizi da Uandere espezie hau, eta duela urte gutxi ikusi dutenez, Leitzaran eta Urumea bailaretako errekasto malkar eta hotzetan ere bizi da. Arantzadiko zientzialariekin batera ibiliko gara katiuskak jantzita animalia bitxi honen atzetik. Gehiago ezagutu nahi dute, klima larrialdia sufritzen lehenengoetakoa izango delako. Datorren aster arte, agur!